Orain, lehenxiago bideoan ikusi dugun herri kirola hemen eskola barruan egiten saiatuko gara. Horretarako beharko ditugu. Soka bat eta muak zehazteko koloretako zinta itsaskorra. Paper hauek epailearentzat izango dira. Tresneria ikusi ondoren, soka eta plaza egokitu beharko ditugu. Ikusten duzuen bezala, zinta itsaskorra sokan eta lurrean jarri dugu. Taldeak egin ikasle kopuruaren arabera eta pres gaude sokatiran aritzeko. Epaileak bere lekutik paperak eskuan dituela aginduak emango ditu. Kontutan izan, talde bakoitzak banan-banan baina beste talde guztiekin lehiatu behar duela, eta saio bakoitza leku zaldatuz bi tiradaz osatzen dela.